Ni Aitor Montes naiz, Aramaxako medikua, eta, urte asko dara matzaten hemen egurra maten, eta azkeneko urtien ibili naiz kanpuen, Dublinen, Galesen eta Ottawan. Eta, nazioarteko ereduak aztertzen egonaz, eta Kanadarekin ari naiz lanean, eremu elebidunetan, hizkuntza ofizialetan komunikazio estandarrak lantzen, eta oso jende serixoa da. Oso gainetik ingo. Kanadan beti pentsetan dugu Quebekoarra direla frantzesistunak eta Quebeken bizi diezela, baina Quebeketik kanpo bizi da milioi bat frantzesistunetan oso bitxi dira. Euskaldunak tutera nola, direz frantzesistunak Ottawan esaterako, uneko laua edo zera. Uneko laua oso bitxi dira, baina bere garaian eta oso ondo antolatu zuten euren burua, eta aukin zuten euren ospitale propioa nondan egiten zen frantzesez. Odazu frantzesistuna zinen, ordan egizenia frantzesistunak, espezialista frantzesa, familia mediko frantzesa, txostena frantzesez, eta bar. Nik ez dut imaginatzen tuteran euskarazko ospitalerik dagoenik, ez dut uste, edo Baionan, demagun ez, Arrasateko ospitalan ez. Zuk entzatzen lege esparroa oso ezberdina dela, dago lege federala, eta horren hizkuntza ofiziala bidez frantzesek ingelesa, baina gero osasun arloa territorioz edo provintzia kudeatzen da. Horren territorio bakoitza dugu bere lehen propioa. Osasun arloko arduradunek bere garaian murrizketa zierranean eta erabaki zuten Montfort ospitalean ixtea badiurik ez zegoelako. Eta frantzesak altxatu ziren eta hasi ziren borrokatzen eta antolatu zituzten euren sareak eta erakunde propioa. Daukagu osasun euskalduntzeko erakundea eta euren daukate bestelakoa. Hau da, Consortio Nacional de Formación en Santé, 11 unibertsitate dira, non zuk burutu dituzun zure osasun ikasketak frantzesez dala erizaintza edo berlako gozak ezta, eta ikerketa egiten dute gaino honi buruz, eta diru publiko pilo bat jasotzen dute eta presionatzen dute. Eta gero dekozue Societe Santean Panze. Hori da Kriston sarea, territorio bakoitzan deko erokunde bat, OE bezalako bat, eta gero sare nazionala da SSF. Eta hauen artean lan egiten dute, lobbieran lan egiten dute, eta dukiez euren legebiltzarkideak eta euren zerak, ez? Eta hori esaterako jaso dute osasun arloan frantzesa bultzatzeko $473 milioi. Orduen, gero dago Gales bezalakoa dira, natibo bada, zapaldua eta konkistatuta, bere lurraldea galdu zuen aspaldi, oin gordetzen du zati bat, Gales bera, eta bere hizkuntza zapaldua eta gutxitua izan da. Eta horren horrek zer da bete, horreko gehiak bakarrik hitz egiten du euskararekin bezala oso antzerakoa da. Ezatuko dugu hemen euskaraz gehiago egiten dela, igual emiatin garelako, baina igual tuterara hoiez, igual ez da inbesten zuten euskara edo iparraldean ia galtzeko bidean dago, ez da? Oso antzekoa da gure egoera eta Galeseko egoera. Eta, eremu guzti hauetan sortu dute edo sortzen ari iraz beste prozedura batzuk eta beste planteamendu batzuk osasun arreta pertsonaren, frantzesez Kanadan Galesen, pertsonaren hizkuntzan eskaintzeko. Horren oso ez zigo, bai ereko ezberdinak dira. Xabiarrek esan duena, bere garaian aldaran oso berandu, atera zan 2003an uste dut dekretua. Eta sortu dugu Euskara Plan bat dekretuari edarraikiona, dekretu bati jarraituz. Baina ez daukagu hemen, ni ez naiz lege gizona, ni naiz medikua, eta nire jarduera zehozetan oinarri behar dut. Gaur egungo paradigmak oso bestelakoa dira, bada pazientean zentraturiko arreta, oso labur azaldu du Iñakik ez da, pazientean zentraturiko arreta, bere ingurunea, bere kultura, bere zabarrera kontuan matuta. Beste bada, hemen erabiltzen ari garena da, arreta sanitari integratua. Eta beste bada, iaztuta doko, nik esot erabiltzen da, evidentzian oinarrituriko medikuntza. Hau da, zuk ingaduzu jardura bat, eta indarrean dagoen evidentzia zientifikoan oinarritu behar duzu, beti ere ingurunean eta pertsonali kontuan hartuz. Hortaz, hori da, beste herrialde batzuetan planteatzen ari direna, eta horren inguruen hizkuntzaren gaia bete-betean sartzen da esparruietan, ze pazientari buruz, ari gara pertsonei buruz. Horren hizkuntza barruan sartzen da, pazientan zentraturiko horretan, eta gero evidentzian oinarriko horretaretan ere kontuan hartzen dute ikerketa prozesuan eta beste hainbatetan hizkuntza. Hemen kontuan hartu ez duguna. Ezin gizu eta saldo hori bai aipatu du Maria Jesus Mujikak lehen sarreran eskaintza aktiboa. Zer da eskaintza aktiboa? Hotz da txakoa. Edo faktif, zer da eskaintza aktiboa?
Maria Jesus Mujikak baldaki zer dan eskaintza aktiboa. Benetan badaki zer dan gure Osakidetzako zuzendariak zer dei eskaintza aktiboa. Edo gure gerenteak daki. Pasatu, hau da, Latako ospitaleko langilerik hemen, hau gerenteak sinaturik bada. Eskaintza aktiboa da gonbidapen bat. Eskaini eta sekuran ez eskatzera behar du pazientea beti ere ahuldade egoeran dagoelako. Behar bat duelako, needs, patient needs, pazienteen beharrak, zeo zer behar du, eta igual ez du, nola esango, guk ez duz, hori badakigu ukondoak bezakit, belaunak eta pazientea baitu bere beharrak, patient needs, eta pazientei behar hori aurre egin behar zaie askotan, eta eskaini eta ez eskatzera behar du, paziente batek ezindik baja eskatu, nik eskaini behar diot baja, gutxi gora bero izan beharko litzateke eskaintza aktiboa, gonbidapen bat, idatzizkoa, karteldegian, euskaraz baizan akompaina bezala, baina horrelako zerbait eta ahozko alemanetan ere eskaintzea, etengabe etortzen da bakoitzan ez. Baina argia izan behar du, oso zehatza. Eta argi eta garbi utzi behar du, eskainiko zaion arreta hori emango zaiola, eta euskarazko arreta hori, edo frantzesezkoa, ingelesezkoa bezain ona edo beagoa izan behar dela. Hori da eskaintza aktiboa, hemen egiten ez dena. Orduen, eskaintza aktibori galestarrek bere egin dute, Kanadako eredua kopiatu dute, eta hori da biltza, zerak egin ez. Ezin azaldu hori guztia, ezin azaldu Australiako CRF. Igual bai aipatzearen bakarrik Zelanda arakotearoan sortu den cultural safety, ziurtasun kultura edo kultura ziurtasuna. Hau da, inolako jarduna ez da bidezkoa eta ez da onargarria, eta ez dugu onartzen Maoriok, ez Torres Islako edo Uarteko pazienteok zure jarduerak nire kultura eta nire izaera kolokan eta riskoan jartzen badu. Hemen gertatzen dana egunero eta uneoro. Ze nire kultura, nire izaera eta nire identitatea arriskoan jartzen ari zara. Hemen ari gara, komunikazioa eta inkomunikazioa. Eta Ottawaan iriminaz, Dublinen eta hainbat lekutan eta egiten duzu berba Oxfordekoekin eta Australiarekin. Eta hemen argi eta garbi dauz, gaur bozkatzen dira, une honetan ari gara bozkatzen, nik ezin izan dute bideokonferentzian egon hemen nagoelako, baina orain estandarrak bozkatzen ari dira. Nazioarterako eta Kanadarako estandar horiek. Nola lan egin pazientekin bi hizkuntza ofizialetan. Ez? Jara dute zera. Komunikazioan, inkomunikazioan, nik zer ikusi dut. Asko, hizkuntza mugak eta hizkuntza arazoak unibertsala dira, gertatzen dira hemen Australian eta Estatu Batuetan. 6.000 hizkuntza, 6.000 hizkuntza itzaiten dira, eta etorkinen kopura milioi eta milioi etorkin doiez Mexikotik, Ameriketara eta bar. Baina ikuspuntu bidauz, bada anglosakoiena. Normala da, ingelesez lan egitea, normala da, ingelesez bizitzea. Ni ingeles hiztuna naiz, ingelesez ikasten dut, dana da ingelesez, dokumentazioa dana da ingelesez. Orduan hizkuntza muga bat sortzen da, ez dutalako ulertzen gaztelera. Edo ez dutalako ulertzen kantoinera eta zerrenda hori guztia. Hizkuntza komunikazioara mugatzen da. Komunikazioara zobada, zergatik, euren identitatea ez dagoelako kolokan. Anglosakoien identitatea ez dago kolokan. Eta hemen, hizkuntzarena ere komunikazioara zobada, bai, itusa badin badaukazu, aurra badin bazara, adineko badin bazara, hostia, asko dira, asko dira. Alanda guztize, nik gaztelera zozo dugu batzenaz, basauriko araz. Primera nik jendut alderaz. Nire azta komunikazioara zo, nire egin ez da hizkuntza dugarik. Baina nire identitatea kolokan dago. Eta frantzesistunena kolokan dago. Eta Gales guztiaren identitatea, Gales herri bezala, kolokan jartzen duzu esan arotan, ingelesez dago. Bi kontzeptu dira eta bi ikuspegi. Eta horrek sortitu bi, nola esan duke, inkluso bi ikerketa lerro. Zauek ikerketa egiten dute hizkuntzaren gainean. Ez hizkuntzalaritza. Ez dute eztabaidatzen ia terapia genikoa edo geneterapia esan behar den. Ez. Hizkuntzak pazientaren osasun arretan duen eragina. Ekitate ezan edo bidegabekerian injustizia sanitorian duen eragina. Hori da, ez hizkuntza mugak duten eragina pediatria zerbitzu batean. Baina baita ere, zeran ez, ezarpen prozesuak nola egin behar dira, nola lortu osasun eta pazientaren hizkuntza. Eta ikuspegiak ezberdinak dira. Orduan, zer esan horrek eta amaituko dut eta igual honena da komentatzea da gauzak esatea, bai, nik uste neuri zuzentzaileak oso gauza ez dute, nire ustez ez dute asko ekarriko, errekara bidean goaz, inkluso pazienten lehentasunezko hori biare nire aurkezpena pazienten lehentasunezko hizkuntzaren erregistroa buruzkoa izango da, jorratu estandaretan, eta nire
nik zuzeko osako dut hor, egon hartzen da. Kontu da, errekarabidean goiezela, inkluso pazienten lehentasunezko hizkuntzaren erregistroa horrela egingo bagenu. Ze lortutako emaitzak izango dira oso txabar eta oso sarrak eta etzaiak eta oso eremu gaiztotuan bizi gara. Orduen, nik uste Kanadako ereduari jarraituz, Galeseko ereduari jarraituz, Australiako ekin lan eginez eta bestein bat eragilekin eta gure artean ere igual elkarlanean, gure artean lan eginez, igual egin beharko dugunea da beste hirugarren euskara plan bat, plana hona batxarra izan erregorezkoa da plan bat egitzea, baina igual beste batera planteatu ba, ze nire familia medikoan naiz, baina mediko Jose Arantzabal eta bera da pazientea, eta igual ere kontuan hartu beharko ditugu pazienteak, frantzesistunek egin duten bezala, komunitateak lan horiek egiterako orduan. Nik ez dakit terapia genikoa edo geneterapia den, eta horrelako prestakuntzarik ez dut jaso. Hemen, unibertsitateko irakasleak, eta unibertsitatea da oso eragile potentea. Igual, hirugarren euskara plan hori egiterako orduan, igual beharko duguna da, beste ikuspegi. Diziplina anitzeko ikuspegi bat multifazete, danon artean egingo duguna, eragile sozialak, UEMA egon beharko da, igual kontseilu egon beharko da, edo igual euskalo, ez? Edo eusko ikaskuntza, unibertsitatea derrigorrez egon beharko da, han izaintza eta medikuntza eskolako, baita ikasleak ere egon beharko dira, eta baita egoiliarrak ere, espezialitateak egiten ari dira horiek egon beharko dira plan horrenak eta prozesuan, eta bestera badera planteatuta. Eta nazioarteko laguntza jaso dezakegu eta nazioarteko ekarpena jaso ditzakeguz. Eta hori daude prest gurekin lan egiteko, eta horretan atorren izan gutxua. Eurek egin duten esaterako da, hau, hain da una francophonie canadienne, enzante, osasun arloko frantzez hiztunen komunitatearen adierazpena, Ottawakoa. Han egon nintzen, eta parteatu nuen adierazpen horretan eta sinatu nuen, hauxe, baina guk ez dugu egin. Hemen ez da existitzen osasun arloko euskal komunitatearen adierazpenik, ez borondaterik ez ez. Bakoitza dago, bere tokian lan egiten. Eta pentsatzen ari naiz, Nafarroako erizaintza eskolako erizain batzuek nahi dutela ikasi erizaintza euskeraz. Eta medikuntza ikaslea gabizela, aldarrikatzen, medikuntza euskeraz ikasi gara. Eta nik jakokotera nion nago, historia kliniko euskaraz aldarrikatzen, eta paper horretan jaso dan erantzuna demostratu behar dutela, ni naizela nire senen aita eta epaitegi batean sardutan enagoela. Ezakit batek semea edo ala behar dauzatzen hemen. Aike, amarik da dago hemen, joan zaret hospitalera noiz bait, ez dakit. Baten galdetu alzaio bere semen aita den ala ez, eta dokumentua gazteleraz ematerakoan galdetu alzaio baten bati euskeraz edo gazteleraz nahi duen, nik eskatu nuen euskeraz. Eta erantzun ofiziala, esan dautzien, semen historia klinikoak euskeraz eta ez elebitan. Euskeraz eta ez elebitan izan behar zela. Eta erantzuna izan zen, demostratu behar nuela, ni eurnahitan nintzela. Demostratu behar izan nuen, nire bikotea dozegoela. Eta bilon sinadura bildu ostean, eta karo, baitegi terrorista nintzela, emaiz terrorista, orain ez. Orduen, kontu ez zer da, behin hori egin eta gero, arrazoia daukazu, baina erderaz izango da, jakin daixo. Horri deitzen zaio, violentzia bai jakina, violentzia simbolikoa ere izan daiteke hori ez da, berak bere boterea zehazten du, eta zerten du zer egin behar duzun eta ez izkuntzatan, baina horrendik lanean dago, eta ez dakalera joen, alan espero. Esan dena egin behar duguna da, benetan bildu danok, baina Ipar Euskal Herrikoak, Nafarroak eta protokoak, baina eragile ezberdinak, pazienteak, ikasleak, irakasleak, ikertzaileak, eta egoen behar dugu behingoz horrelako adierazpen bat. Eta hori da, Kanadatik esan diatena, zergatik ez duzu ezuek ere olakorik egiten, zergatik ez zarete biltzen, zergatik ez gara biltzen, eurak etorriko dira, zergatik ez zatozten, zergatik ez gara biltzen galestalekin munduko osasun erakundera joateko, danok batera, galez hiztunak, kanadiarrak, frantzes hiztunak, First Nations, eta gu eta beste inbeste. Zergatik ez dugu behingoz esaten ez, ikerketa prozesu euskaraz ere izan behar da, ikasketa prozesu euskaraz izan behar da, gure hizkuntza euskara dalako, zergatik ez da non beharrak eta nahiak eta sinismenak eta gura jasotzen duguzen adierazpen batean. Beste plan bat, jakina beste plan bat behar dela, lehen komentatu dut iziarekin eta improvisazioa maituko dut, ez, ikerketa planteatu dugu, ikusten dut hoxe eta adibidez Javier Ermondo esan, izkera eta historiaren egin molantzeko behar dugu korpus bat.
Kontxo, hori interesgarria da, gorpuz bat eta hemenologia sareator, osakidetza dago beste eragile, igualdeko Euskalduna edo Euskaltzaindia eta unibertsitatea. Eta ikerketa egin behar da, ez bakarrik gorpusa sortzeko, ikerketa behar da hizkuntza eta osongintza uztartzeko, afasiak indabizor batzuk. Hemen ez daude igual. Afasia, ez afasia eta lehitasuna, zergatik ez hori ikertzen. Pazientek hautemandako osasun emaitzen neurketa. Hori ikertu da, hemen ez. Eta hemen ez dugu ikertu, eta ez dugu txertatu. Zergatik ez dugu egiten PROM, Patient Reported Outcome Missions, eta sortzen duguz eta garatzen duguz eta txertatzen duguz hizkuntzatan. Erdaldonek ere ez daukate PROM horrelako hori, eurentzako, erdaldorentzako ez dugu egin ikerketarik osasungintza eta hizkuntza uztartzen duena. Korpusa, ez dugu bestea. Baina hirugarrena zer da, eurek ere egiten ari direna. Ikerketa zer da, ezartzen prozesuan. Nola, hau da, ze hori borgilek esatoztan ez? Ez, baina nik badakit kalitatezko hizkuntza derrigorrezina izan behar dela pazientearen, osasunalak izan behar dela pazientearen hizkuntza. Behar duguna da ezarpena, baina nola? Nola ezartzen da? Nola ezartzen duzu osasunalak eta euskeraz? Horrek ere ikerketa zabalik, ikerketarako bide asko ematen ditu, ez da? Dekoguz 1000 aukera. Danon artean egiteko gauza asko, ez da Euskara zerbitzuaren gauza bat. Euskara ez da bazterreko gai bat, une honetan den moduan. Euskara hainbeste ikatzen da zeharka, lerro eta zeharka hori baldin bada, danon artean egin beharko du eta implikatu beharko gara, baina guztietan. Ikasleak, irakasleak, profesionalak, erabiltzaileak, ezarpenak, ikerketa, maila guztietan. Eta gero nazioarteko sare potente egin, Bangorko Unibertsitatearekin, esaterako, Kolekin Reirekin, Jlaiz erakundearekin, CSNF-erekin, eta badago materiala ikasteko gaiaren inguruan, nik egin dut ikastaro bat. Badakizu existiten dira ikastaroiek? Egitiri dako, frantzesez edo ingelesez, eta hori presuri laguntzeko, demoazak. Nor da, zabar, ez dakigu? Ez dakigu. Hori da, badakigu, hori zerabiza da, lehen maila horretako ikertzaileak, eta zakize, nor da Igoain, nor da Roberts, ez dakigu. Anitzakin, ez dakiz, ideiarik bez. Gai honetan, prestako bibiaren gorotez, prestakuntza txertatu behar dala. Baina dako guz, benetan, hasi berriro, gauza asko inbidez, gauza asko, gauza honak eman dituguz, baina benetan egin behar da, bestera batera, eta danor batera, eta gaile ezberdinak. Eta nazioarteko jentearekin, alsareak egin, eta koordinatu, eta gauza potentziak eta serioak. Oso aula gara, oso eritxikia gara, zapalduta gaudeta zatituta, 800.000 euskaldun gara, eta horietako igual 2000 edo izango dira euskaldun berriak, utzaren horrengoa, Madrilen egonaz martxoan eta gildurra moteko modukoela, ez dakizu zer dago gainean eta aurrean, eta hizkuntza eskabide, edo hizkuntza eskubirak aipatuz, edo horrapaldarrak ez goaz inola, benetan evidentzian oinarritu, ikerketa sendoak eta potenteak egin, sare oso potenteak egin, eta gauzak ondo argudiatu. Eta aldidenean hori eskaini jenteari eta zabaldu, bestela zabalduko gaituzte. Benetan esan ditzuet, Euskara hizkuntza eskakizunak. Ezker horretu dugu, hizkuntza eskakizunak zertarako dira. Balioa du hizkuntza eskakizunak euskaraz hitz egiteko. Zergatik ez dugu lan egiten garen batera. Soziolinguistak, medikoak, unibertsitateko ikasleak eta irakasleak, komunitate ezberdinak. Material pilo bat dago mundu osoa. Protokolo pilo bat, ikerketa pilo bat, baina gure gana ez du, ezer ez duen. Holan zera, eurek esan duten, ez da, hauxe, iamugitzen garen, zergatik ez dugu txertatzen etengabeko gure osakidetzako etengabeko prestakuntzan hizkuntza eta osasunaren gaien, edo osasungintzaren gaien, zergatik ez dugu disiplinaritzeko beste euskara plan bat eraikitzen, zergatik ez dugu unibertsitaterik eta ikerketa lerro ezberdin bultzatzen, eta hori izan dadila lehentasuna, eta igualez, barkatu izazko, nahin beste kanalinoiak, zenik ez dute edo espermatozoidea, ez denik pertsonekin lan egiten du da, ez espermatozoidekin, zergatik ez diogu horri ematen hizkuntzari gure izaerari eta osasun sistema publiko bati komunitateak aldarrikatzen duen eta maite duen osasun sistema publiko unibertsala eta gogoko bat lehen esten eta zaten ez hemen egingo dugu inbertsioa. Gizarte bezala ikerketa orduan hori baino ez, hoixe, dana bertan bera utzi eta igual berriro gauza batzuk hartuz, baina berriro esaitzen zen eta bestera batera eta beste pentsamode batekin hizkuntza eta osasunaren baina gauza bat
Hori bai, eta kriston ekarpena da, zeinork ez dau ikertu osasun gintzak euskarari egin dion kaltea. Osasun sistemak nola lagundu duen gure izaera, gure erotosara, gure pentsatzeko modua maskiltzen eta txikitzen. Hori beste kontuko da, nik baitzen egin da, beste gauza bat, zergatik ez arretaren normalizazioa. Pertsona bat baldin bazara, pertsona bezala tratatu behar dut. Barkatuz, beste 2 minuz baten dizkitzen. Ez, arretaren normalizazioa da, evidentzia zientifikoan oinarrituriko arreta sanitario integratua. Pertsona bere osotasunen kontuan hartzen duen. Hori ez bada egiten, ez da osasun arreta. Puntu.